Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur zenbaki osoen ariketak ikusiko ditugu. Bideo honetan bi ariketa ezberdin ikusiko ditugu. Lehendabizi zenbaki hauek zuzen errealean irudikatuko ditugu eta gero zein den bi hauetatik, zein den handiena eta zein den txikiena ikusiko dugu. Hori oso garrantzitsua delako jakitia. Beraz, hasteko, +5, positiboa. Beraz, 0tik eskumara. Adibidez, hemen. -3, negatiboa denez, 0tik eskerretara. +2, positiboa, 0tik eskumara. -1, negatiboa denez, 0tik eskerretara. -6, negatiboa denez, 0tik eskerretara. +1, positiboa, eskumara. Eta -2 azkenik, negatiboa denez, 0tik eskerretara. Hau ikusi dugunez oso erraza da. Oin dator zailena, zein den bi hauetatik, zein den txikiena jakitia. Esan dizuedanez, beti txikiena 0tik eskerrerago dagoena da. Adibidez, negatiboak. Positiboak baino txikiago dira. Beraz, -3 +2 barkatu. -3 hemen dago, eta +2 hemen. Beraz, -3 txikiago da. Gogoratu behar duzue aurreko bideoan esandakoa. Sagutxoaren trukoa. Kokodriloa sagutxoa baino txikiago da, oso handiago da. Eta kokodriloak sagutxoa jaten dau. Beraz, txikia dana hemen egon bida, -3. Eta positiboa +2. Aurreko bideoan ez nizuen esan, honi buelta eman dioseakozula nahi baduzu. Adibidez, -3, zeinu aldatu, +2. Gauza bera da. Hemen berdin. Minus, plus. Miraz, hau erreza da. Minus, 0tik eskerretara dagoenez, txikiago da. -1, txikiago, +5. Edo, +5, handiago, -1. Hemen berdin. -2 eta 0, baina, karo, 0 zer da, positiboa edo negatiboa. Ikusi behar dugu, -2 hemen dagoela, eta 0a eskumara. Beraz, 0, -2 baino handiago da. Beraz, -2 eskerran dagoenez, txikiago, 0. Edo, desberdin jarrita, 0, handiago, -2. Hemen, bi zenbaki positibo ditugu. Karo, hemen dau, +1, eta hemen izango genuke, +3. Beraz, handiago izango da, 0tik eskumara dagoena. Beraz, +3 izango da handiago. +1, txikiago, hemen dagoelako, eta +3 hemen. Ez badakizuelan buruz egin, beti zuzen errealera jo, eta hemen ikusiko duzue. Edo, alderantziz jarrita, +3, +1. Eta azkenik, -5 eta +5. -5, eskerrean dago, negatiboa delako, hemen izango genuke. Eta +5 hemen, beraz, -5, +5. Edo, desberdin jarrita, +5, -5. Fantasei bakarrik adibidez jartzea. Demagun, -3 eta -2. Biak negatiboak. Zein da txikiago? Eskerrago dagoena. -3 ikusesak egunez, -2 baino eskerrago dago. Beraz, txikiena, -3 izango litzateke. Edo bestela, -2 handiago, -3. Eta hau izan da dana. Mi esker ikusteagatik eta gogoratu sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.